txillardegi sozialista altzen. Txillardegi denodak egu independentista, ezala, euskaltzalea, euskaldea, bueno, txillardegi sozialista, sozialista zen, ezkerrekoa zen. Galdera hori da. Bai, txillardegi sozialista, PSOE baino, osea, sozialdemokrata esaten baldin badugu, sozialdemokrata aurrerakoia, PSOE baino ezkerrerago, eta beti gorako autogestioaren, federalismoaren aldeko izan zen. Sozialismoa bai, baina sozialismo autogestionario federalista bat. Federalista bat. Ez goitli berako marxismo, leninismo, zentralismo, demokratiko eta horren kontrako guztiz. Eta alderdi eta sindikatuen aldeko, pluralismoa baten aldeko. Bueno, txillardegi biharre puntua, independentista. Zan beharrik ez dago, independentista zala. Bueno, fronte abertzalea proposatzen hasi zen, jada, iruroiko hamarkadan. Parisen, erbesteko Eusko Jaurlaritzari egin zion, oza, itzaldi bat egin zuen, mila behatzen dut batean, han, ota bost urte Eusko Jaurlaritza sortu zela horren karietara, bas, egin zuen, ze hori, ez? Itzaldi hori. Egin zuten, asko egin zuten autonomi estatutua borroka, eta gero gaina gerran gudarien batailoiak osatu zituzten, eta zean da, bueno, denbora gutxian lan asko egin zuten, eta hori aitortu beharra dago. Klubikek ari bidez aitortzen ez zuena, Klubikek Baskoni atera zuenean ez zuen ezer aitortzen. Da, hone bai, izaten zuen, ez, hori aitortu beharra dago, eh? Aitortu beharra dago. Baina, iruro eta batean gaude, ez gaude, hau eta amazazpian, eta hori, gaur egunean, berota amazian Euskal Mundu Batzarrean hartutako erabakia, EJak, okerra da. Osea, ezin da jarraitu, emeretziaren mendean, Karlistek zer egin zuten, lau herrialdeetako, Nafarroa barne, Karlistek zer egin zuten. Euskaltasuna lotu zuten kauza txar batekin, eskuineko kauza txar batekin. Oen berriz, iruro eta, osea, berota amasean izan zen Euskal Mundu Batzarra, oen berriz, errepublikanoarekin, kauza errepublikanoarekin lotu behar dugu, lehen eskuin espainolarekin, eta oain ezker espainolarekin lotu behar dugu. Guk PSOE ez dugu behar, PSOE-rekin ez dugu zein behar. Guk nola nazio zapaldua garen, Txinan egin zuten bezala Japoniaren orka, guk egin behar dugu abertzaleok alkartu. Eta gaur egunean abertzaleak, bai, EAJ batetik, baina gero badaude eta badago, eta, bueno, abertzale guztiak fronte bat egin, fronte abertzalea, eta sozialista bai behar dugu, alderdi sozialista, baina alderdi sozialista euskalduna, gula bai, euskal... zearen independentziaren aldekoa, esan dezagun, edo hemengoa bintzat. Hori da gero, ESB-rekin saiatu zana, gezki atazitzen duena, baina saiatu zana. Intelektualaren esan dizuet, bera-bere burua intelektualtzat zeuken, bueno, intelektuala ez, zera, sofa batean ez zain da bizik. Intelektuala erritikan gertu ez intelektual burgesa, bezik ezkarreko intelektuala, intelektual komprometitua. Eta hor, esatik zuet, zera hori, tirabira hori, intelektuala eta ekintza gizona, horren, bo, nik horrekin bukatzen dut, eta nik esan nuen ja, nik neuk egia esan, gezori esan gabe, idea gehienetan bat egiten duela txillardegirekin. Eta beti izango dugula iruditzen zait, kontzientzia radikal erreferente handi bat izango dugula, ez? Eta nik uste, liburu azken batean, omenaldi xume bat da txillardegirekin.